Gu. Gu. Gu bidean gatozenak gara. Aurrea hartuz gatozenak. Egiteko dagoen, etorkizuna gara. Gauzak posible egiteko zubia. Gu sustraiak gara. Landare berria. Adegina. Ametsa gara. Egurra gara. Zua. Salatua. Altxairua gara. Grafeno. Hidrogeno berdea. Itza gara. Oñati gara. Boston. Tierbena. Shanghai. Bayona. Irunberri. Moniz. Agurain. We are different. Gu gauza bera gara. Kulturak batzen gaitu. Pasioek. Arrotasuna. Gu hizkuntzak batzen gaitu. Harrerak. Bizi ikuskerak. Irriak. Gozamenak. Gu gauza handi batek batzen gaitu. EITB. Batzen gaituzten emozioak.